Berebiziko espioiak. Goizeko zazpiak, Plaza Gorria, Mosku. Hauxe duzue Plaza Gorria. Ederra, benet. Eh? Zer baina, zer da hori? Hau beroa. Hau ere turisten zat prestatua da? Nik ez dut sekula ikusi orain arte. Eguraldia batzen ari da. Hau beroa. Baina batean berotzen ari da. Eguzki galda. Goizeko amaikak, Santa Monikako ondartza. Ito egingo naiz! Neuk salbatuko zaitut, Lastana. Baizera, ark salbatzea nahi nuen. Amar milako babes krema? Zertarako joan ondartzara beltzaren jartzeko ez bada? Kaixo, David. Enekien hemen zundenik, ara bai margo polita? Ez, txar-txarrada. Presionek blokeatuta nauka. Ze presio? Zera, arte erakusketa handia egongo da eskolan eta nire lanik onena aurkeztu nahi dut. Enekien erakusketak gogoko zenituenik nik izugarri maite ditut, batez ere arte erakusketak. Ba, ni inspirazio bila etorri naizona, baina... Bai, irudiari begiratu eta zer berezi hori daukan zerbait edo norbait aurkitu beharra daukat. Hau kasualitatea! Ni neu izan naiteke irudi berezi hori, ez da? Klobe! Oh. Etzenuke dirua biltzen ibili behar zure hilepenagarri hori konpontzeko? Mandi, hau ustekabe desatxegina. Gustura jarraituko nuke elkarri dainka, baina Davidek modeloa behar du eta ni Mandi bikaina naiz modelo lanak egiten. Bai zera, baina ez aldi zu entzun esaten neu hartuko nahuela modelotzat. Baina... Eta? Entzun, neskertzen dizuet eskaintza, benetan, baina leheneko zer behar dudan erabaki behar dut. Ez dizuet denbora galarezi nahi. Zurekin denbora galtzeko presnago beti, neu izango naiz bere modeloa. Ez pa, neu izango naiz ez zu. Horixe izango naizena. Inola ere ez. Zoaz horrazkera hori egin dizuten zu losikinera. Eta zu hortzak arbitzera. Sam, Alice, ez duzu ezin estuko. Davidek marrazki bat egin behar du eta posatzeko eskatu dit. Tira, ia eskatu dit. Orduan ez dizu posatzeko eskatu? Ez, oraindik ez, baina eskatuko dit. Ia, zirraragarria da hori zuretzat. Bai, ezin errazagoa. Daviden inspirazio iturria bihurtu besterik ez. Tira, edertasuna gustuko du, beraz, hori egina dago. Izketaldia, unire natxoak bezain zozoa da gero. Ea ba, Davidek esan du sotiltasuna duela gogoko. Ez dakiz zer den hori, baina... Eskumoturra erabili eta kolpe bakarra jo behar duzu. Horrela! Keixo, andreinoak. Aizu, Jerry, nork egin dizu erretratu hori? Gure agente sekretuetako batek. Artelanak egiten ditu sekretupean. Ez da erritzekoa sekretupean gordetzea? Entzun, ona zuen urrengo egitekoa. Mapan gorriz markatu ditugun eskualdeetan oso fenomeno atmosferiko suntxigarriak gertatzen ari dira. Bai Errusian eta bai Mexikon. Behar bada, Mexikora joan behar genuke. Jateko moduko natxoak daudean. Niri berdin dit noragoa zen, baina bertako emakumeek izan dezatela irudi bat. Ederki, matriosken irudia gustatzen baldin bazai zue behintzat pozik egongo zarete. Oh, Hawaira bidaliko gaituzu? Niet... Errusiera goaz. Da, baina ez kezkatu. Ondor niturik joango baitzarete punta-puntako gailu harinekin. Ona nitrogeno urtuzko ahoko esprai izozgarria. Zirimola irumila hilele hor gailua. Eme izpidun lentila parebana. Xiz, hau da, isa izpidun zaindaria. Eta zuen gogokoena, uaitia. Bai, badakigu zerten, urrazpian ibiltzeko tresna izila. Da, Jerry! Zorionak, neskak, bikain ateratu zuen. Letra zopak egiten bai. Eta ez ahaztu gero azkena, NDO garrantzitsua. NDO? Zer da? Nahikoa da orain. Oh! Arrigarria da muzki hori irentxi izana. Eguerdik ordu bat eta hogei, Plaza Gorria, Mosku. Oh! Oraingoan, jerriria aztu egin
zaio esatea ipurdiak izoztuko zitzaizkigula. Ah, tira, eta ni irudi bilan entorren. Hemen aurki dezakedan irudi bakarra izotz puskarena edo da. Posten naizuek ezagutzeaz. Bob nauzue, hemen izango zinetela esan didate. Jarri beta aurreko hauek, laser aurkakoak dira eta izpi indartsuetatik babestuko zaituztete. Antza hori esatea ere astu zaio Jerriri. Ederki, zu kondo ezagutzen gaituzu, baina nola fida gaitezke zutaz? Bob alda zure benetako izena, Bob. Zuek bezala, erakundeko agentea nauzue. Eta Bob izatez nire kode izena da, zera burmuin oso berezia. Orduan, primeran ulertuko dugu elkar. Ongi, baina aitortu behar dut odeietatik datorren denatelako gai erregarri horrek tontotuta naukala. Agian lagun dezaket. Aiene, atzera eragin nahi nion ba. Zer da hori? Hau beroa. Ito egingo gara. Egiten du. Bai, harrigarria. Pizten ere ez zaitut ikusita. Ez dut piztu, baina irelagin bat hartuko dut. Ederki. Orain Jerriri igorriko diot digitalki. Berehala erantzungo digu. Agian hori da Davidek nahi duena. Originaltasuna. Eta larruzko txano politorrekin posatzeko erregutuko dit. Supertone guzkitarako krema. Bai bitxia, Los Angeles kondartzan ikusi nuen horren iragarkia. Bero naiz bai, baina naiz sekula erreko. Hartu da gabe horiek ez bezala, supertone guzkitarako krema erabiltzen baitut beti. Bai, zer duzu Jerri? Dirudienez gai kimiko ugari dago zuen gaineko zeru horretan, Clover. Eta zerk eragiten du ba? Erradiaktibitate mailak adierazten digunez, eragilea... Energia iturri bateko laser atmosferikoa da, agian? Horixe bera, Sam. Jakin dugunez, laser horren indarra Alaskako kostaldean igartzen da gehien. Beraz, bertara joan behar duzue ikertzera. Berehala harrapatuko zaituzte gure misil batek. Zorte hon, anderinoak! Ezken du betaurrekoak, eta hurrengor arte! Arratsaldeko 3:20, Alaskako kostaldea. Bero ikaragarria da gero. Ez bi ezateko ahoa ireki eta mi errezait. Orduan isildu bengoz, eta hasi laserraren iturriaren bila. Odei arteko zuloa handitu eta gu guztiok kiskali baino lehen. Tira, guazen. Ongi, ongi, bagoaz, bagoaz. Niri, niri, Eguzkitarako krema indartxo hori atera duena, kunea proposena aukeratu du gero? Bai, hain justu eguraldi fenomeno bitxi hau gertatzen denean. Zuzen zabiltza, Ales. Ondotxo sinkronizaturik dago. Ales, zein da temperatura zehatza? 43 gradu. Berrogeita sortzi. Ez, 44. Behar bada aldegin behar genuke berandu izan baino lehen. Berandu da jada. Ezin dut oina mugitu? Ah, ez da nik ere. Galipota huozteko moduren bat egon behar du, ba? Ai! Ai. Oh? Oh? Ah! Ah! Guazen. Egin salto! Ah! Hemen seguru egonko gara. Garbi dago hori ez dela itxaropen iztia. Jerriri astu zitzaion esatea eguzkia dugula, etxai. Dugu laserraren jatorria aurkitzea honen atzean nordabilen jakiteko. Jerri, ontzi azkarrik bai eskura? Bai, jakina.
Eta udarako jantzi sorta berririk baduzu niretzat? Ez, horrelakorik ez. Arratsaldeko seiak, Ozeano Atlantikoa. Begira, ontzi horretatik dator. Oh, gustu honeko gaizkile baten atzetik abiltza gero? Gizonkote horiek gure alde bagenitu, bai ederki? Norentzat lan egiten duten aurkitu behar dugu. Kutxa horietan zer daramaten jakingo bagenu agian. Uai, tia, jantzeko garaia. Estralurtar irudi honekin, inspiratuko aldut, David. Deira bat, ez dut uste irudi horren bila da bilenik. Metalezkoa da. Kristalezkoa balitz errazago espiatuko genuke. Horretarako dauzkagu emeizpiko lentilak da. Krema poteak dirudite. Supertone eguzkitarako kremarenak. Orduan, supertoneren egileak nahasturik daude honetan? Horrek ez du zentzurik. Hainkezkaturik badaude eguzkiaren izpi arriskutsuei aurre egiten, zergatik zulatu oso nogeruza. Oh! Korri neskak! Hobeto esan igeri! Gualga, pila! Horain badakit nola sentitzen den sushia. Uf, uste nuen harrapatuko gintuztela! Egozia bai honela sentituko dela. Horri arraina esaten zaio, besterik gabe. Nahi duzuna. Aizu handikote! Motelako jarriko duzu lanpara hori, guztiz lehortuko nau eta gainera azalik gabe utziko nau. Kaixo, andereñok. Enuen bizitarik espero itxazabalaren erdian. Eguzkitxu nauzue. Eguzkitxu? Ez izena da la eguraldi iragarpena. Supertoneren supermodeloa zara zu. Baina nola iritsi zara honaino? Tira, karrera luze-luzea egindut nire lendabiziko koroa irabazi nuenetik. 85eko Miss Brontze titulua. Edertasun erregina ere bazara? Nahikoa da nitaz. Esaidazuen hortzuk zareten eta zergatik zabiltzaten hemen kuskusean. Zuk esaiguzu zergatik ari zaren ozonoa zulatzen. Egia esan, eguzkia aterarazteko modurik errazena zen. Eta zenbat eta beroago, hainbat gehiago saltzen da nire krema. Buru argia eta edertasuna bat eginik. Eguzkitarakoaren erregina maltzurra zara. Maltzurra? Ni maltzurra banaiz, nola deitzen diezu beztuna zazu enpresakoi? Kalean utzi ninduten zantarraiei! Benetan latza da hori eguzkitxu, baina egunen batean gainditu beharko duzu. Sekula ez, mundua ikaragarri beltzaran jartzea nahi dut. Eta zala salbatu nahi baldin badute. Dire eguzkitarako krema garestia erosi beharko dute. Zorionez, iaia bete dut nire helburua. Laserra 110%-ean baino ez dut erabili orain arte. Eguna amaitzerako indar bete-betean jarriko dut. Ez dut negozio makala egingo, $100 poteko. Barkatu, baina diru zorroa astu zait. Bruce, Sly, atera espioi hauek nire itxasontzitik oraintxe. Eta betiko. Aizu! Juhu! Itxasabalean utziko bagaituzu, arraunok beharko ditugu. Ni zuba nintz, txalupan duzuen zulo azkezkatuko nintzateke gehiago. Txalupa honetan ez dago zulorik. Ez ez, batez, bi zulo daude. Esan sukaldariari mesedez, barazkila lehan naizela. Ez da zuretzat, marrazoentzat baino. Zer di?
diozu? Bitxuletatxo ez dira nahiko amarrazoak asetzeko. Ez, baina bitxuletatxo eta irun eskakuskusero segurazki bai. Guztiz etxiturik nago. Eguzkitzu ez da nik espero nuen modeloa. Idolo eroriaren fasea gainditzen duzunean lagunduko mesedez zuloak estaltzen? Zergatik ez dugu kutsa hori erabiltzen zuloa estaltzeko? Ideia bikaina, neuk hartuko dut. Ales! Esker, arrain janan intzela pentsatu dut une batean. Ai! Gutxi falta izan da hirurok izateko. Ezkara inoren bazkaria izango. Beste bat arte, txikiok! Oh, antza, laserraren indarra gero eta handiagoa da. Euniko berrogeian dago eta gora doa. Ez dugu denbora askorik. Ez aldizuet esan ergelalakok, neska espioi horiek behingoz garbitzeko. Hala egin dugu. Ah, orduan, handatozenak haien mamuak dira. Ez ditut gogoko mamuak. Zuek bezalako eder inozoak dira, ni bezalako genio ederrei ospetxarra ematen dietena. Garbitza zue oraintxe bertan! Hemen datoz eguzkitzuren gizona! Laserra euniko hirurogeian dago. Ez, hirurogeita marrean! Azkarri bile behar dugu! Txalupako zuloen gatik! Eta hau okela ustelaren gatik! Gauzako betuz doaz? Eta hau zera neugatik da! Gokoko dut gaizkileak bidetik entzea! Egaz egitea nahi? Eurogeian dago. Ea ba, eguzkitzu geldiarazi behar dugu nola edo ala. Ez dut usteari begira laserra itzaliko dugunik. Ez, baina behar bada atzera begira jar dezakegu izpi hori. Klober, jaitsiko gaitu zuretara kutxetako tapaki bat hartzeko? Orain txibertan. Zara gero. Mil esker, orain ahalik eta gehien urbildu behar gara laserrera. Jerrik hau ikusi izan balu, arro egongo litzateke gutaz. Handikaina andereinoak, oso arronago zuetan. Bai morroi bitxia? Jerri, nola aurkitu gaituzu? Kaixo neskak, eskerrak betaurrekoak gordetitu zuen. Bilagailua jarri nien, laguntzarik behar bazen uten ere. Errusiatik onaino etorri zara guri laguntzera bakarrik? Zara garria zara, Bob? Horixe da Boben lana, Ales. Horra eguzkitzu, marrazoen artean. Lagundu! Eguzkitzu, zure aurpegia. Urtzen, ari zara?
Bai, urte gehiegi eguzkitan. Baina modelo lana dagoenean egin beharra dago. Zoazen lekuan ez da modelo lanik izango. Eta entzun, makillajeak, ezin du zure benetako izaera eskutatu. Oh, horrego gorerazten dit eskolara itzuli behar dudale. Amarrak bost gutxi, Beverly Hillseko institutua. David, benetako nia nahi duzu, ona. Kaixo, Clover, galdu egin duzu, beraz ospa. Entzun, David, hasieran zuretza posatu nahi nuen, zera ba, gogoko dudalako, baina zuk zerbait errealagoa nahi zenuen eta horregatik etorri naiz, baina orain berandu da eta guztiz zeran nako. Zapusturik? Bai, baita ni ere, edo norkuler dezake sentimendu hori. Horize, horize da pintatu nahi dudan irudia. Bai? Mandi, zurekin ez dute zer, artea da. Mil esker ulertzeagatik.